gaur Donesten hasiko dugu, pues, beti bezala, erratu duten bezala, izan zaitez nire bide lagun eta etorri etapa berri honetan zehar aber zer ikusten dugun eta disfrutatzeko gai garen. Bueno, Aritz, lehenbizko gauza eskerrik asko hemen nerekin elkartzeagatikan, ikusten duzunagatik biziketa gainin nago, hemen bide berdetik ari naiz etapak egiten, eta gaurkun tokatzen zaitena da Doneste betikan Elizondorako etapa egitea, zurekin elkartu naiz, nortzara edo zer duzu hemen Donestebekin lotura, erraziazu pixkoa eta ber? Bueno, ni berez herrikoa naiz, nire familia, nire ama ere Donestebekoa da, eta gero ja aiton amonak ere badauzkat, bueno, aitona berez hemen goazen, amona bastandarra. Ni bizi guztia hemen bizi izan naiz, hemen ikasi dut, oraintxe Iruñean nago bizitzen, baina jarraitzen dut hemen lanean. Gero bestalde, herriko zinegotzia naiz, turismo zinegotzia, eta bueno, justo bizikletarekin ere zerikusia desente dauka. Hori da, solastuko dugu ez, pixkot antzinago turismoarekin lotura, nik errate dizu, bide berdea ari naiz egiten, ez? Edo beti erranda trenbidea ere bai, suposatze dut zuk ere bai txikitan igual erran izan duzula. Zunbilak izan zen Behobiatik etorritako, hasitako bide bat egin dut, eta egia da, konturatu naiz ez bera eta ez lesaka igantzikin ez duela lotura zuzena izan bide berdeak, baina bai, Zunbilakin izan duela lehendabiziko lotura, herri erditik pasatzen dela, eta hemen Donestebekin ere berdina gertatzen da. Hori ere bai, suposatu nahi dut, Donestebentzako ere, onura ez, edo bizikletako turismoa ere hurbiltzen dula, ez, herritarrentzako. Bai, batez ere jendea ikusten dula asko. Herritik pasatzen dela jendea bizikletarekin, zu bezala, urtean zehar beti asteburutan, beti badago jendea bizikletarekin, igual ostatu batean gelditu direla zerbait hartzera, pintxoren bat, edo bazkaltzera, edo asko egiten dute asteburuko plana, bide berdeko tramo batzuk egin edo osoa, eta gero hemen gelditu bazkaltzera, edo gero atxalde pasa, edo familiako beste batzuekin elkartu, eta gero ja furgonetarekin bueltatzea beraien... Hori da, bueltatu bargara pixko batzu berran duzu hemen guazarela, badugu aukera hemen, ez, bide berdean bizikletan ibiltzeko, mendizinguratua gaude, suposatu nahi dut ere bai, bizikletarekin lotura edo, zerbait ere Donestebek izango duen, hori solastuko du antzina, baina guazen zu, ze lotura duzu bizikletakin, edo izan duzu txiki-txikitatik, suposatzen dut, ibili izan zaela, baina segitzen duzu, praktikatzen duzu, edo zerbait ere? Gaur egun erran barra dut, ez dutela bizikletan asko ibiltzen, baina bai, txikitan hemen denak. Denak ibiltzen zinen bizikletan, eruak bezala. Justo parke honetik Inzakardi dela, eta hemendik jarraitzen genuen bide berdetik, eta hor ez dago inolako autorik, gure gorasoak ez zuten inolako kezkarik, nora joango ginen, zer egingo genuen, oso normala zen bizikleta hartu eta Zunbilera joan, edo bideko edozen lekutan, edozen trastada egitea edo. Eta bestaldera ere bai, Legasa aldera badaukagu beste bide berdearen beste tramo bat, dena errekaren ondoan ere bai, kotxekin ez duzu inolako arazorik ere ez, oso erraza da joatea. Hori da orain egingo dutena. Bai, horregatik, ohikoa da, Legasako batzuk, Donesteko batzukin ibiltzea, Donestebak Zunbilakoekin ere bai, igual pixko gutxiago, baina hor beti bili gara denak elkarnasiak bai. Donestebek errango zenuke ze lotura bide berdeaz aparte eta bizikletakin ibiltzen diela, eta errandu duzula, gero herrira sartzen diela, eta igual herrian ere kontsumitzen dutela, eta hor gerditzen dela, baina aparte, Donestebek badu lotura, bertzelako lotura bizikletakin, ez dakit, ekitaldirik edo antolatzen duzue bizikletana, edo ez dakit, zerbitzua badaude hemen bizikletarekin zerikusia duten zerbitzurik edo bada? Bai, ekitaldiak berez ez ditu gehiegi, hori ondoko aranetan badakit bat gehiago egiten dela, aurten saiatzen ari gara etapa pixko potente bat ekartzea onara. Ez dakit lortuko dugu, baina Gero bestalde, bai daukaguna da, bizikletak alokatzeko zerbitzu bat. Badira, enpresa bi nik dakidanez, bizikletak alokatu, eta baita ere BTT rutak ematen dizkizutenak nola egin. Menditik, eta badira
enpresa pare bat, badakit hauetako bat behintzat, 16 ruta bat zeukala paperetan erregistratua eta QR kodigoarekin edo besteanaz, navegadoreetan eta horrekoa deskargatzen dituzu GPS-etan tram horiek egiteko. Gero bestalde ere bai, badaukagu beste enpresa bat ireki zuena, ez okeraz banago duela 2-3 urte, eta bizikleta salmentan ibiltzen da. Eta hau ere badakit alokairu zerbitzuak, konpoketa zerbitzuak, eta pixkat nahi dute bizikletaren afizio hori pixko sustatu herrian. Bira, zongi ez, erran dugu, Gipuzkoarekin muga egiten dugula guk ez, hemen eskualdean Bortziriak egiten dula Gipuzkoakin ere muga eta etortzen direla handikan ez, batez ere udan, eguraldi hona egiten duenean, baliatzen dire bide berdeaz, eta aukera bat dutela ere bai, zerbait gertatu ezkero, hemen dutela konpontzeko edo zer gauza egiteko ez. Irantzu Pastorrekin egon ginen solasean, uraren baiaraken parte delako, Donestebe ere bai suposatzen dute, elkarte horren barrenean sartuta zaudetela. Ez dakit, zerbait ere aipatzeko hemen Donestebek ere uraren baiaraekin edo zer egiten duen, edo... Bai, erran duzun bezala hori da, uraren baiara elkartzen digu, bidasoa herri guztietatik horietatik pasatzen da, eta bide berdea azkenean denona da. Hori da. Eta nahi duguna da, nahi duguen jendea etortzea bide berdetik Donestebera. Edo nahi du jendea etortzea bide berdetik Zunbillara. Nahi dugu jendea bide berde osotik ibiltzea. Hori da. Orduan gu beti, ez gu Donestebekoak, orokorrean daukagu filosofia bakotxa berea, ez? Bai. Herri bakotxa berea. Eta ulertu barra dugu azkenean denak elkarrekin goazela, eta baten onura bestearen onura dela. Eta, bueno, Irantzu eta imagino ere bai lesakakoekin hori izan zarela. Orduan, denak hitz egiten duguna da, hobetu beharra dela bide berde hori, mantendu beharra dela, nahi dugu nolabait ere promozionatu, jendea ikustea dela baliabide oso erakargarria, ez? Familiarekin pasatzeko, ez da ere etapa oso zaila egin duzunez, nahiko lagoa da, ez da? Orduan, hemendik Behobiara joaten zara 40 kilometro direla, ia... Zelaia da. Bai, orduan, jende askok gustoko du hori egitea, eta hori da, elkartasuna denak nahi duguna, jendea erakargarria izatea, herri guzti horietatik pasatzea. Erran duzu hitz klabe bat, bertze Irantzukin solasten eta alkateakin, berako alkateakin, Aitorrekin ere, izandako elkarrizketa batean ere, mantenimendua, ez, edo mantentzea, hori uste dut denek errandu zutela, eta uste dut baduzuela, eta nahi nuen igual zure ahotsetik ere bai aditu, ez, suposatzen dut zuk ere bai, Nafarroko gobernuari ere bai, deialdi bat edo olako toke bat, ez, nahiko zenioketela eman, bertzeak hola errandiatelako pixkat laguntza bezala, ez, azkenin hemen eskualde txiki bada, herri txikiak dire, eta ez da erresa, ez, horrelako gauza bat mantentzea, ikusi dut ere bai, bidean zehar, tunel pila bat daude, trenbidean hemen, eta batzutan argia funtzionatzen du, baina bertze batzutan batez ere berako zonaldean argiak hautsita daude. Hori ere pixkot mantentze horri ere kostotxoa da, dirua da, eta Nafarroko gobernuari ez, pixkot toke bat emateko, suposatzen dut ere bai, horre egongo zatela ez pelean. Bai, bueno, azkenean betikoa, ez, hemen iparraldean iduridu dagoela pixkat adorno bezala, ez? Orduan, diru laguntzak bai eskatzen ditugu, ez bakarrik Nafarroko gobernuari, Europatik ere bai eskatzen dira diru laguntzak. Ja, bueno, dena beti doa nolaiteko kondizioarekin, egin barra duzuen mota honetakoak edo horrelakoak, baina, bueno, hor saiatzen ari gara diru laguntzak lortzen, bai. Alde batetik da, bide berdearen mantenimendua, errepideak, nolabaiteko itxierak, zuk errandu bezala tuneletan argiak, edo seinaleak edo kartelak. Baina gero ere bestalde nahi ditugu sustatu, adibidez, bizikletarekin joateko edo konpontzeko punto batzuk, bizikleta elektrikoa baldin badukazu karga egitea. Orduan, ideia oso polita da, baina edozein gauz horietako egiteko diru desentea da. Hori da. Bueno, erranduzu bizikleta elektrika horrekin ere etorri zei burura, aukera gehiago ere ematen aldula, ez bakarrikan mendi bizikletakin edo bide berdea egiteko terrenoagatik, komeni da mendi bizikletarekin egin, baina txatzen nahi dut, hemen ere bai, justo badugula sarbidea orografiagatik ere bai, Leitzaldera joateko karretera bat dagola ere bai, pentsatu nahi dutenen ere, karreterako bizikletakin arataldera ere egiteko modua dagola, ez? Hori ere bai badakizue, ez? Badago jendia horrelako ibilbideak ite dituztenak, ez? Ze aurkitu alko nuke nik hemendikan Leitzaldera joateko karreterakin egiteko adibidez? Bide oso polita, menditi, kurba askorekin, eta
justo kotxeekin da gertatzen dena pixkat arazoa, ez? Errepidestu horietan, egia da hemen ohitura asko daukagula jendearekin ibiltzea bizikletarekin, orduan jendea pues, beti kurbarekin mantxo ibiltzen da, edo uzten du leku desente aurreratzeko, baina, bueno, azkenean, pues, pixkat arriskutsu igual ez den alda bizikleta bakar batentzat, baina bai, erran duzun bezala hori leitzaldera, kriston bidea da, afizioa badauka jendeare trate horiek egiteko, eta komunikatzeko beste forma bat da. Beti daukagu, egun eta bat errepidean mugitzen dela jendia, eta BTT eta mendia, errepide bizikletarekin ere bai, hemen leku askotan ibiltzen da jendia, eta afizioare badago. Bai, igual aukera baldin badut ere bai, aldatuko dut igual ja pixkot, aspertu ez dut aramar aspertu, porque disfrutatzen ari naiz pila bat, gauza pila bat erakusten ari diazu ere bai, baina, bueno, bertze aukera bat izaten alda, karreterako bizikletarekin bertzelako, ez dakit, paisajea edo bertze asunto bat egiteko adibidez, ez dakit zerbait ere aipatu nahiko baldin bazenun edo antzi zaizula edo aldarrikatu edo zerbait ere aipatu, emate dizut hitza eta bueno, zuria da hitza. Bueno, aipatu bai nahiko nuke, bide berdearen turismo funtzio hori zaparte ere bai, azkenan guretzat beti, erran dizut txikitatik beti horri biltzen ginen, baina gaur egun ere bai, adineko jendea paseatzeko, asteburuetan familiarekin igual buelta bat emateko, da errekurtso oso erakargarria, eta jendeari gustatzen zaio asko. Hau, gu beti sentitu dela gure herriaren parte bezala, ez? Azkenean gu Donestebe gara, baina Malerrekako parte. Malda errekaz josia gaude leku guztietan. Eta Maldaz ere bai, Eta Maldaz ere bai. Eta orduan beti erreka guretzat oso garrantzitsua izan da. Herri erditik pasatzen da, eta beti bizia gu errekaren inguruan egin dugu. Orduan, guretzat ez dakit, berexia da seme bat bezalako ez dakit, ez? Maite dugu eta gustatzen zaigu hori ongi egotea, ibiltzen dean ere plazerra ematen digu, eta azkenean da arro sentitzeko gauza bat, ez? Hori nahi duguna da, gure seinale hori mantendu, hobetu eta lantzea, bai. Eskerrik asko Aritz, ni oaintxe bertan bizikleta gainen jarriko naiz, kaskoa aparatua dut gainean, orduan erran bezala, oaintxe hemen hasiko naiz gaurko etapa, Elizondora bidean, bai badakit Elizondoko tramoa hor, Oronozen edo bide berdea edo trenbidea hor bukatzen dela, ez? Badakit proiektu bat edo badagola berreskuratzeko edo egiteko, hori badakizu zerbait ere borrizu ere bai haietu zaizu, ez? Elizondorako bide berdea luzatzea, hori ere. Helburua izango zen dena elkartzea. Azkenean, Elizondotik ere bai posible izango balitz, hori zaila izango zen, baina Frantziako Eurobelo beste bideetara, Behobi aldetik ere bai ez dago elkartua, baina bai, badagola sarbidetxo bat edo. Orduan, aukera izango zenuke mundu ideal batean, bai, hemendik, ez dakit, Europako iparraldeetara joteko bizikletarekin eta inolako errepiderik ukitu gabe. Diru asko. Bueno, erran bezala, eskerrik asko berri honerekin hemen elkartzagatik, esplikatzeagatik pixko bat ere Donestebe ze lotura daukan honekin, eta nik hartuko dut ja bizikleta eta antzina segituko dut, eta errango dizut abertzer moduz, eta espero dut dena ongi joatea ez gertatzea doz ere bizikletakin, eta aber disfrutatzen duten, hasik eskerrik asko. Zori. Aditzekin egon eta gero, martxan jarri naiz, Elizondora bidean, eta lehendabiziko parada Legasa izango da, suposatze dut herria. Kamioi bat.
Astapite. Doneztebeko futbol zelaia hemen dago. Bide berdea pasatzen da Doneztebeko futbol zelaia ondotik. Agur! Hemen badago kartel bat. Legasa, kilometro bat 800. Así que bueno, pentsatu nahi dut, ez da hola inolako problemarik Legasara jetzeko. Bidasoa errekaren ondotik. Hemen bide guztien arrautu duten bezala, orain arte Behobiatik hasita ikusten da, ez? Erreka bazterretik pasatzen zarela eta naiz eta eguraldi ona egin nahiko umela dela, ez? Eguzkia justo sartzen zaio eta ikusten da dena eguzki izpirikan ez zaiola sartzen ere. Fresko egiten du. Polita da. Alde guztia dena esi batekin errekara ez pasatzeko eta lurzorua nahiko ongi mantendua dago. Beti badago, bide berdetan jendia oinez ibiltzen, bizikletakin, eta polita da hori. Apa, egunon! Zelaia momentuz egiarran. Bunkerrak ere bai ikusi ditut bidetik bunker bastante. Hemen bertze bat. Kobazulo bat bezala ematen zuen zagola hor. Hemen ere bira oraintxe bertan, ja zementozko bidea, hasi que eta kilometro bat 800 distantzia Doneztebetik, igual baliteke ja Legasara hurbiltzen ari naizela. Oraindik ez dut ikusi bertze kartelarik, baina hemen ja eraikin batzuk eta agertzen ari dire. Hala, bertze bi, oinez ibiltzen. Aber uzten diaten pasatzea. Kaixo, egunon. Haupa, eskerrik asko, Gero arte. Hala, hemen ere kartela. Legasa ezkerretara. Doneztebetik etorri naiz. Ongi. Hala. Primeran. Erreixa, Hasierako zatitxo hau, erreixa izan da. Momentuz bertze bat.
txakurrakin paseatzen. Hala, pues, venga, gero arte, gur. Eta ematen duenez ja, Legasara hietu naiz. Orain Legasatik Goronozerako bide hartuko dut, Baztanetik pasatuz, Baztanez barkatu, Bertizeko Natur Parketik, eta gero Elizondora ber, ez naizen galtzen eta ongi harrapatzen duten bidea. Hau da ja Legasa erdian. Haietu naiz Legasara, ja. Herri polita da. Hor agertu da 100 metroko kartela bide berdeana. Uste du ja hurbiltzen ari naizela ja hemen dago bertze kartela, hemen gurutzatu behar dut ja karretera eta sartuko naiz uste dut Bertizko Natur Parkera. Stop. Eta venga, guazen. Ja gutxi gelditzen da ja Elizondora hietzeko. A ber, bira ze polita zubia hor. Bertiz, bide ona. Bira ze zubi polita hor. Usten duzu. Iapa! Apa! Bertiz, 600 metro. Irekitzen duzuen atia, itxita baldin badago, ideki, pasatu eta gero berriro itxi behar da. Horrela. Venga, baguzi. Hemen badugu kartel bat. Aber ikusten dugun Natur. Bide berdeko Natur Parkea kartela. Venga. A ver. Badugu jendia ere bai hemen. Leku guztietan harrapatzen dut nik jendia, Leku polita dira. Jendia pasitzeko eta. Aupa! Iepa! Ze bide polita. Bertzen malda bat. Mierda. Bueno.
Guantxe ateri gara Doneztebetik eta kriston eguraldia eta bapatean, denbora gutxian, aldaketa eta euri hasi du. Aber, abudo haietzen garen Elizondora. Aber, aburu haietzen garen Elizondora. Eta arietu naiz Oronozera. Oronozera aietzen ari naiz. Hemen ja komerik. Ikusiko dugu. A ber. Guain nondik da, ez dut intentzio ez dakit nondik hemen. Hemendik segitu beharko dut. Edo ez, edo bai, edo ez, edo bai. Edo bai. Galdu naiz, justu galdu naizela. A ber, barkatu. Hapa. Jepa, hemen guazara? Bai, Bastandarra. Bastandarra. Aizu, bira, ari naiz egiten gaur guantxe bertan Doneztebetik etorri naiz. Eta nire intentzioa da, Elizondora joatia bizikletan, bide berdetikan, baina konturatu naiz bide berderik ez dagoela. Hemen ez duzu ja bide berderik, ez dago ja bide berderikan hemen, ez? Hau da ja, zonalde hau errandiatena, hasen dela ja karreterakoa, ez? Karretera joan behar duzu, bai. Bale. Eta orduan zer da, hemendikan antzina joan da? Bai, nahi baduzu nire nahi ez? Heldu zara nirekin? Bai, venga, guazen. Eta orduan Bastandarra zarazo? Bai, Lekaroztarra. Zein da, zure izena zein da? Miren. Miren. Ikusten dut, biziketan ibiltzen zarela, edo biziketa duzula hor nahiko... Biziketa duzu hitz presente zuk ere zure egunerokotasunean? Bueno, ibiltzen naiz, bai, pixko bat ibiltzen naiz. Karreterakoa sartuko duzu mendian ere ibiltzen za, edo bakarrikan ibiltzen za gehiago karreteran? Oraia karreteran, bakarrik. Baina ibili zara, mendian? Bai, mendikoakin ere zerbait ibili naiz, baina guti. Errandi zuten bezala, ni heldu naiz guantxe bertan Doneztebetik. Bide berdea, ez? Trenbidea erraten dena, suposatzen duzuk ere bai, naiz eta Lekarozkoa izan eta hemen ez izan, tren txikito eta hori dena, bai ezaguna egiten zaizula, ez? Bai, haitu izan dut. Nik ez dut zautu pertsonalki, baina bai, badaki trena mendi pasatzen zela, eta hor dugu tren geltokie, eta... Hori da. Bai. Gauza da, bide berdea Oronozen gelditzen dela, ez? Hoi da, Oronozen bukatzen da. Garai bateko bide berdea ja desagertu da, bai, zenbait zati etxiek daude, belaiak, bai, uste dut berreskuratu nahi dutela. Bai, ez, errandidatenagatikan ematen du badagoela proiektua edo hori berreskuratzeko eta bide berdea luzatzeko behintzat Elizondoraino, ez? Hoi da, bai, intentzio hori da uste dut. Zuek ere gustora hartuko duzu hori ere, bai, suposatzen du. Zenmen bertzelaz, karretera onataldera etortzeko edo, karretera zibili barko zinateke. Bai. Guk hemen, gero mendiz badaude pista, baina badaude zatiek ezin direna pasatu orai, eta, mendien desente igo behar da, bai, leku batetik bertzera gateko. Hemen isilikan, porque... Vale. Eta hemen orain bidea zer da, hau berez, karretera nagusia, ez da hemendik pasatzen orain, baizik eta joaten da hor eskuinetikan, ez? Hoi da, bai, hemen bariantea intzuten, eta hemen ez dagolako trafiko, bai, riraldu den jendea, baina bertzenaz kotxe gehienak kanpotik gaten dira. Binon, uste dut, bariantera pasatu behar garela. Bai, bariantera trabearko gara, bariantea, Oronozko bariantea eta gero, bai, hartu beharko dugu ja nazionala. Bale, eta gero ze herri pasatu beharko nitu nik Elizondora aietzeko? Hurrengo herria da Arraioz. Arraioz? Arraioztik Iruritara, igotzen zara, eta gero ja hortik Elizondora igozten zara. Bale, zer da, 15 minutoko, 20 minutoko... Bai. Ez, bale. Bai, ez dago haunitz. Zaizu haunitz gelditzen. Eguna pixko eta aldrebes ateri da pixkoa, baina, Bai, huri hasi du orai. Bukatuko dugu gustora eta kontent, eta orduan baduzue
hemen inguruan Elizondo, bueno, Baztan baiara hontan, karretera zibiltzeko aukerare bai, ez? Osea, portuak eta batxuzue. Bai. Bueno, hemen karretera polite daude, trafikoa hondik ez dago, eta, bueno, Maldagoitik nahi baduzu, badire aukera pila bat. Adibidez? Baduzu Artesiaga, Iztegi, Otxondo, bueno, Almandoz aldera. Badago aukera, ez, polita, egiteko. Aukera gehienan Maldagoiti dire. Igual, pixko bat bizikleta honetaz aspertu do deskansua ematen balma diot, karreterako bizikleta hartuko dut, eta probatzen halko dut. Bueno, hemen baituzu bietako aukerak, Mendiko ere aukera politek daude, bai. Bai. Pasa. Aspaldi ez dutela hartzen karreterako bizikleta. Bihar grabatu behar dut karreterako bizikletakin, Donestebe, Orokieta. Aha, saldiaztik. Bai. Kusko dut aber nola deitzen den. Horre Maldagoiti duzu. Bai. Ingo du trampa furgonetakin. Hemen uste dut ja pasatuko garela, gurutzatuko dugu karretera, ezta? Hoi da, hemen atratzen gara nazionalera, hor badago bide gurutze, bueno, nahiko txarra. Bale. Eta hortik ja nazionala hartzen dugu, eta Arraio Zerrien sartuz gero berriz ere uzten dugu. Bale. Orduan hor karretera ningo duguna da, bata bertzin atzin joan, eta hor ez dugu molestatzen inor. Bai, adazpada hobe. Eta... Aio, nahi balin baduzu hor zu joan antzinin eta ni joango nahi zure arrueda. Hola badut esfortzu gutxigo egiteko. Aizia kenduko diazu, eta aietuko naiz agudo Elizondora. Erki. Saiatuko naiz. Bai, inonez eman kaina. Ez. Helikoptero hori zergatik izango da, por si acaso, edo lineak goratzeko goi? Hemen pentsatu zerbait pasatu zela, baina ez dakit. Ni Ze pintatzen duen. Pentsatu dut, edo por si acaso, edo goratzeko linea goratzeko goi. Hau dago nahiko gaizki, gurutze hau. Bueno, eta nire ere nola nahien, bete horrekoak. Pasatu, bueno, ez dakit hau. Zu pasatu lehenbizko eta gero pasatuko nahi nizure atzetik. Txuria eta gero nahi balmazu. Hau eta gero. Venga. Oie, opa. Bai, egiarran arriskutsua da, Bai, ez dago batera ongi hau. Bueno, tramo hau da... Nahiko txarra. Justo karreteratik pasatzen garen tramoa, erran bezala, ulertzen dut hemengo biztanleriak nahi izatea ez olako trenbide bat Elizondora sartzeko, zeren ikusten duzuen kotxe pila bat pasatzen die eta ez da bat ere erosoa ibiltzeko bizikletakin. Horti daie trenbidea. Hortikan? Bai. Kasualidadez harrapatu digute obra batzuk hemen, hasi que gelditu gara. Helikopteroa ibe kablea pasatzen? Ah! Bira, helikoptero. Hori ere bai, grabatzen halko nuke, nik ere bai, katxiz? Ez dakit ikusten duzuen, baino helikoptero batek argindarra tendido elektrikoa pasatzen ari da alde batetik bertzera. Baguzi, libre utzi digute, así que venga, baguzi. Ale, aio! Venga, eskerrik asko, gero arte, agur. Mira helikoptero, ez dakit hor atzetikan ikusten duzuen helikopteroa.
erabaki dugu hemen linea fila indian joatia bat bertzean atzetik, eta erabaki hona izan da. Justo obratan daude eta trafikoare akumulatu da, así que iruditzen zait erabaki hona izan dugula. Baina aipatuko dugu kaosa. Hori da suertatu dena guain momentu honetan. Kotxeak esperun alde batetik eta gertzia. Kasualidadia. Gaur dena bera Baina kaos, Justo eguniko dena tokatu zaigu, dena. Eguniko bena arrautu dut gaur etapa egiteko, eta egiarran merezi izan du ikusteko egitan, hemen bastandarrak, batez ere hemengoak Elizondon eta bizizatelako eta hori, baina ez duzuela, edo denbora guzin erabili behar duzuela karretera hori, nahi izan ezkero, Donezebe aldera ez mugitzeko, ez? Bai. Orduan, mira, ikusi da, ze kaosa, ze kotxe pila. Hombre, hau ez da ohikoa ere, Ja, ez da ohikoa, baina... Tokatu zaigu, baina bai egie da. Ere bai konturatu naiz, gurutzatu ditugula ere bai txerrendulari bastante. Bai. Bai Oronozen, eta baita ere guain hemen karreteran Elizondora bidean. Bai. Bai, jende hau nizibitzen da bizikletan hemen. Zuko dugu autobusari pasatzera. Orduan guain gaude Arraiozan, ez? Hoi da, Arraio Zerritik pasatzen nahi Arraio gara. Zerritik, pixo lasaiago, eta guain Irurita aldera joango gara, eta kilometro gutxi barru, ja, gaurko etapa, Elizondon egonen zara. bukatu da. Eta zuk, miren baduzu, bizikletan ibiltzen zela ikusten da, eta nabari da, kosta zaitez zure atzetik joatia jantxun, Bueno. Nabari da, ibiltzen zarela, bizikletak ere bai diferentia da, karreterako bizikleta Bai. batekin, karreteraz edo mendiko bizikletakin, Bai. baina, bueno, ze lotura duzuzuk? Osea, txiki-txikitatik hasi zinen bizikletan ibiltzen, edo noiz hasi zitzaizun afizio hori bizikletan ibiltzearena? Ez, ni, txikitan bizikletan ibiltzen nintzen, Beti denak bezala, ez? Bai, aur guztiak bezala Haur guztiak pentsatzen dut. bezala. Eta gerora ere, noen pasioko bizikleta bietako bat, Aha. mountain bike bat, zirrika fin batzukin. Bai. Eta arekin noiz behinka ibiltzen nintzen, baina, ez afizioa, hola, baduela 10 urte edo, ranen nuke. Bira, eta zuzenean, bizikleta praktikatzen hasi zinen karreterakoa? Hartzen datzutena, lehenago ibiltzen nintzen, hola, mendiko bizikleta batekin, zirrike Aha. finakin, eta horrekin ibiltzen nintzen berdin karreteratik zein menditik. Aha. Eta behin probatu nuen karreterako bizikleta Bai. bat, utzi zaten lehengusu batek, eta flipetu nuen. Bai, ez? Bai, ikusi nuen ze harina, Harina, ze errex bai. ibiltzen zen. Pedala gutxi eman eta, segida. Bai, kriston diferentzia. Zerenago igual gaten nintzen zubietara, mendiko bizikletakin. Eta hura probatu nuenetik, hasi nintzen bigarren eskuko bat behiretzen, Bai. eta hortik aurrartea. Bata Eta- bertzen atzetik, bai. Eta badakigu afizioa dela, baino parte hartu duzu olako bizikleta ekitalditan, bai mendikotan edo karreterakotan, hemen inguruan doen mendikan aparte, bidaiatu duzu bizikletan parte hartzeko ekitaldien batian. Hemen inguruen indut zikloturistan bat, Aha. gero bai egin ditut, bidaien bat indut Kanarietara, bizikletan nan zenbait eta paitera. Aha. Gero familiakin ere, familian lauak bizikletan ibiltzen garenez, bai. oporrak ere beti bizikletan egiten dugu. Mira, pues claro. Egin dugu Transpirenaika, egin ditugu, mira. bai, plan desberdinak, normalean bizikleta gainean. Mira. Bai, Erran duzu, familian bizikleta praktikatzen duzuela, baduzu baten bat bizikletan zu minon gehiago ibiltzen dena, edo zu baino afizio gehiago baduna? ni baino gehiago ibiltzen dire hiruek, lau gara familian, eta Bai. hiruek ibiltzen dire ni baino desente gehiago, bai. Bai. Bai, senarra kirolarie da, Aha. bizikletan eta bertzain bat kiroletan, eta semia gaztetan bi semetut, Bai. eta semia gaztetan triatloia egiten zuten, Mira,
Eta azkenean bizikletakin gelditu dire. Bai, eta guain zebiltzen die, Eta- karreterako bizikletakin da, Bai. bueno, konpetitu edo talde batin daude, edo itente beraien kabuz parte hartu olako martxatan edo hola. Ez, daude Bilabesen, Aha. Atarrabiako taldean daude, eta bai, zarrena ja juvenila da, eta ja, bueno, ja horiek egiten dituzten entrenamentuak eta, bueno, serioak dire. Claro, claro. Eta gaztena aurten infantiletan ere bigarren. Horiek berez, osea, ikasten ari dire oraindikan, baino konpaginatzen dute beraien kirola edo hori, entrenamentua bizikleta, baino bai egia da, bizikleta beti erran dela, bastante sakrifikatua dela, ez? Bai, hala da. Kompetizio mailan bai. Bai, ez? Bai. Azkenean nik uste dut bertze kiroletan, futbola egiten baduzu, gaztenak ere futbola egiten du eta ezberdine da. Claro. Taldean entrenatzen duzu, Bai. taldean aitzen zara, zu egunen batean bajoago bali mazaude, ez da soberana bari, eta bizikletan zara zurekin. Egia da Hori da. taldean dela ere, taldeko Bai, baino- lana badagola, baina azkenean zuk eman behar duzu dena. Hori da. Eta oso sakrifikatu da, bai entrenoetan, bai. Harrapatu nuen lehendabiziko etapa egin nuenean, Behobiatik Lesakara, harrapatu nuen berako txirrindulari bat, afizionatu mailan dagona, Mikel Irigoyen. Gaur egun Eibarko talde batean dago, Aha. eta aipatu genuen berdina, ez? Azkenean, pues, sakrifikatua dela, entrenamendu pila bat egin behar dela, Bai. zerbait ere egin nahi balin baduzu edo honetaz bizi, ez? Baino, bueno, bai, gogorra. Bai. Eta bueno, honetaz bizi nahi izan gabe ere, azkenean karreretan horrego nahi baduzu, karrerak Bai, akitu claro. nahi badituzu, maila pixkat eman nahi baduzu, bai. Eta guain ari gara jetzen, Iruritara. Iruritara. Hemen dugu Ari maldatxo naiz hau, eta kartela Iruritako ikusten. kaskora. Hori da. Ja gaude. Ja, nekatutak. Hombre, luzu iten nahi zara, zu. Bai. Bueno, azken malda. Bueno, hemen, Espero dut, Elizondora malda beti izatea. bai, hoi da, horre izten zara kaskora, herriko plazatik pasatzen zara, Aha. eta hortik beiti ja, malda beiti, eta xuxen Elizondora. Agitzongi. Nik hemen utziko zaitut, hemendik eskuin Aha, baten naiz, ja? vale. Artesia galdera nahi. Agitzongi. Orduan hemen eskuin, boitzen duzu Artesiagako portua. Hori da, Vale, hemen pues, dizazio aniz miradore aldera, edo apuntatuko Artesiagara. dut, Urrengorako. nire kuadernoan, eta ikusiko dut, gai izango naizen, eskerrik asko miren, Bueno, zuri, laguntzagatik eta sorte hon. aber ikusten garen, bale? Ale, gerarte, Agur, jo. gero arte. Bueno, miren utzi dugu atzin, eta guain ja Lekaroztik Irurita utzi Lekaroz, eta baguzi Elizondora. Iepa, gero arte. Elizondora hortik, ez? Eskerrik asko. A ber, hemen, kontuz bajatu beharko naiz bizikletatik. Iepa! Bale. A ber. Ematen dunez, ari naiz aietzen ja Elizondora.
Iepa! Hala, ietu naiz. Xupa!